Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure espirituak eraginik, Josafat santuak ardien zerbitzura jarri zuen bere bizia. Piztu ezazu zure elizan espiritu hori bera. Guk ere haren otoitzari esker eta espiritu berak indarturik, senideen alde bizi emateko beldur izan ez gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herrian bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Kupibera da jauna eta errukiorra, beran taserre eta guztizon bera. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Ona da jauna guztientzat, errukior berak egin dituenentzat. Bertan dago jauna zintzoki deitzen duten guztiengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aitza zuri jauna. Behin batean, Jesus Jerusalemera bidean, Samarian eta Galilean barna zijoan. Herrixka batean sartzean, 10 legen ardun atera zitzaizkion bidera. Urrutik gelditurik, deiadarka esan zioten, Jesus, maixu, errukizak izkigu. Jesusek ikustean esan zien, joan eta azaldua baizen gana. Bidean zijoa zela, garbi gelditu ziren, haietako bat sendatua zegoela oharturik, jainkoa deiadarka goratuz itzuli eta Jesusen oinetara auspez erori zen. Eskerrak emanez, Samariarra zen bera. Jesusek esan zuen, ez aldira 10 garbi gelditu, non dira beste 9, ez alda izan atzerritarrau besterik jainkoa goratzera etortzeko. Gero esan zion, jaiki eta zoaz, zure sinismenak salbatu zaitu. Jaunak, esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan San Josafat ari gera ospatzen, eta San Josafatek batez ere 2 meritu ditu, esan genezake, edo 2 motiburengatik ari gera San Josafat ospatzen. Lehenengoa, Elizaren batasunaren alde egindako lan izugarria. Eta ez bakarrik lana, baita emaitza ikaragarriak lortu ere. Esan genezake, ekialdeko zismatik bueltatzeko ikaragarrizko eragina eukizuela zenbait elizetan. Batez ere, ekialdeko rutenoak eta gaur egungo Ukrainian eta dauden guzti horiek esan genezake parte ez txiki bat, parte handi xamar bat, bueltatu zen berriz ere Eliza katolikoarekin bat egitera. Separatuta zeuden, eta oraindik ortodoxo asko ala daude, zeatik, 11. mendetik, eta lortu zuen San Josafatek berriz ere elkartzea. Eta haiek badute bere liturgia berezia, bere zuzenbide kanoniko berezia, ekialdeko elizak bezala, baino aita santuarekin bat eginik daude. Eta esan genezake hor ikaragarrizko eragina izan zuela San Josafatek.
Beraz, hori alde batetik gogoan hartzen diogu, Elizaren batasunaren alde egindako lan bikainura. Oso balore importantea baita batasuna guretzako, bat eginik egotea. Jesusen borondatea hoixe baita. Hartzai bera degunok, hartalde bakarra osa dezagula, eta duenek behar dugu bihotzean, kristau guztio berriz ere bat eginik egotearen ametsa eta desioa. Eta bigarren motibua, eta honekin bukatuko dut, da hain zuzen ere martiri hil zutela. Martiri hil zuten, garai hartako inbidiak, alde batetik, Elizaren alde jokatu zuelako, bestelako inbidiak, bestelako haserreak, eta hil egin zuten San Josafat. Justizia, egia eta Elizaren batasuna defendatzeagatik. Eta horrexegatik ari gara ospatzen, eta eskatzen diogu bere laguntza, bere argia, bere bitartekaritza. Jainko guztiz errokitsua, bedeinka itzazu gure emaitza hauek, eta sendo ezazu gugan Josafat santuak bere odola isuriz, aitortu zuen sinismena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Kristori jarraituz, Josafat, martiri santuak, zure izena aitortzeko isuri zuen odolak, argi erakusten ditu zure miragarriak. Gure ahultasunean zure ahalmena agertzen baituzu, eta indartsu egiten indarri gabea. Zure testigu izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi horri etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazua dago santu, ogiak hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oregarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sauramenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean.
Era berean, izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunezkero, ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zure dezurregetza, zure edospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu makea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren mairagituak jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz, hartu dugun zerutar janariak eman dezaigula jauna, indar eta pake espiritua Josafat santu eredu degula, gogotsu eman dezagun gure bizia, Elizaren izen onerako eta batasunerako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiatunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.